beti zatak, eta horrek animo asko motzala. Presoak, kalera! Amnistia, osoa! Eta plataformin izanik. Bueno, hau jarraipen bata, Belengoko konzentrazioi etxen duguena Basauriko karzelin aurrin. Espera daigu, Belengo bote atana izanik, horren nire usan Ibon Belengotik aten joela, baina Ibon espera behataten, ontsuen bikoaz amen, astero espera azte bitxi den eonen bikoazela. Ibon kalea eta arte. Euskal Gudari Agara, Euskal Gatzatzeko,